sei hilabete eta gero, gaur kamiñaldiko hauzu bat dugaz, beste bain aldarrikatzeko, zelan, ondigan egun debi familisa etxitatik anpuka zela, zailetatik baita ere eta lokaletatik. Eta ikusten da nez gure atzin, ba, mendixenak kriston ritmo honin du, eta dana mendixen behin ez egitxita beda ondora, baina maiganin ikutxita zeinen mendixeak ondu gora ben, eta hori dana, baina ondigan maigania eskatzatzen gure instituzioi esateko etxik zeinik konponduko raben, eta ze diru partia izan goran. Segurek ezki, bai, mendixia arrisku funde ba, etxik gainetatik, baina etxik abortut eraz. Eta hainbat familiak euran etxik altu dute abortu gure salaketi ero eskatzatzen instituzioi ere, behingoz esati hauke zeinek oze kopuruaz etxik konponduko raben. Gentik segitzen dabelako urduri, hasi gau ise urduritasune albara lasaitzen zune bihurtu eskerrak emogentzake ondargo kaminaldiko kaltetune isenik.